Andre Maria Zuriaren jai hauetan, erabilera bakarreko plastikozko edalontziak berrerabilgarri batekin ordezkatzeko proposamena luzatu nahi dizugu. Ordaintzazu euro bat zure lehenengo kontsumizioan. Edalontzia aldatu programari atxikitako lokaletan, eta nahi baduzu, amaieran, emandako euroa berreskura zenezake. Hartara, ingurumenarekiko iraunkorragoak diren jaiak ospatzen lagunduko dugu. Vital Fundazioaren eta Vitoria Gasteizko udalaren ekimena da.